Nazioarteko Olimpiar Batzordeak lehen aldiz kirol elektronikoen Olimpiar Jokoak antolatzea erabaki du. Hurrengo urtean izango dira. Tokioko Olimpiar Jokoetan surfa, kirol eskalada eta skateboardina txertatu zituzten. Aurtengo jokoetan berriz breakdansa egonda lehen aldiz. Nobedadeak ez dira hor amaitzen. Mundua geroz eta digitalagoa da eta jokoak ere bai. Hurrengo urtetik aurrera izan ere bideojokoen lehiak olimpiko bihurtuko dira. Kirol elektronikoen Olimpiar Jokoak egingo dituzte estreinakoz. Saudi Arabian izango dira. Antolatzaileen arabera joko horiek antolatzeko arrazoiak eta helburuak hauek dira. Balio olimpikoekin bat datozela eta beraz horien sustapena, gazteriarengana hurbiltzea, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna eta diru asko mugitzen dutela. Saudi Arabian antolatuko dira jokoak eta 12 urteko lankidetza hitzarmena sinatu du bertako agintaritzak Nazioarteko Olimpiar Batzordearekin. Dagoeneko nazioarteko 100 lehiaketa baina gehiago antolatu ditu herrialde horrek Saudi Arabiak azkenaldian. Jokoak bat gehiago izango dira.